Gaur, Erresuma Batuko aurkezpena egingo dizuegu. Erresuma Batua Europako ipar-mendebaldean dagoen herrialdea da. Londres da hiriburua. Erresuma Batuko mugak hauek dira. Iparraldean Ozeano Atlantikoa, hegoaldean Mantxako Kanala, ekialdean Ipar itsasoa, eta mendebaldean Ozeano Atlantikoa. Guztia 254.000 kilometro karratuko azalera du. Erresuma Batuak 98.000 biztanle ditu eta hango dentsitatea 2.600 kilometro karratukoa da. Hango berlineak batez ere muino eta mentiskez osaturik dago eta lautadeekin ekialdean eta hego-ekialdean. Erresuma Batuko ur-kantitatea 1,34koa da. Bertako klima epela da eta hego-mendebaldeko haizeak Ipar Atlantikoko korrontea gailentzen ditu. Erresuma Batuko hizkuntza Erresuma Batuan ingelesez hitz egiten da eta bertako jarduera ekonomikoak industria eta merkataritza dira. Erresuma Batuko hiri garrantzitsuenak hauek dira. Birmingham, Leeds, Glasgow, Sheffield, Bradford, Londres eta Manchester. Erresuma Batuko pertsona ospetsuak hauek dira. Literaturan Daniel Defoe. Musika taldean The Rolling Stones, The Police, The Beatles. Zuzendaria Charlie Chaplin eta aktoreak Daniel Day-Lewis. Eta bakarlariak Tom Jones. Eta honekin bukatzen dugu aurkezpena.